Kaixo egunon, determinanten inguruko bosgarren bide honetan, matrize baten einaren kalkulua determinanten metodoa aztertuko dugu. Determinanten metodoa edo minorren, minorren metodoa. Matrize baten eina. Lehenengo definituko dugu zer da matrize baten minorra edo matrize baten minorrak. Aurrekoan ikusi genuen, matrize karratu baten minor osagarria eta metodo hori genuen e, matrizearen kalkulorako. Oren, e, matrize matriz ordenetako izango da, ez da derrigorre eskarratu izatea, eta bertan matrize horretan dauden minorrak, zer diren minorrak astartuko, du, dugu. Demagun matrize bat, en, m errenkada eta n zutabe dituena, hau da, m bider n ordenekoa, matrize horren k ordenako minorra, matrizeko k errenka den eta k zutaben arteko ebaketa ginez sorturiko determinantea da. Orduan aukeratuko dugu azpi matrize bat, eh, matriz horren barruan eta karratua, noski, eta horren determinanteari deitzen diogu minorra. Beraz minorra da determinante bat. Adibidez, hiru errenka ta lau zutabe dituen matrize honetan aukeratuko dugu bigarren ordeneko eh, minor bat, e, beltzez e, negrita ez dago A bat bi, A bat lau, A iru bi, A iru lau. Minor hori e, aukeratuko dugu. Ordu nola sortzen da, baleren gorrenka da. Irugarren errenka da. Bigarren zutabia eta lagorren zutaben arteko ebakidura. Ez, ebakidura justo da, A bat bi, A bat lau, A iru bi, A iru lau eh, matriz horren determinante, determinante hau da, bigarren ordenko minor bat. Noski, gehiago daude, lehenengo eta bigarren errenkada erabiliz, lehenengo eta irugarren errenkada erabiliz, eta baita bigarren eta hirugarrena erabiliz ere, beste, horren beste, minor, eh, aterako genuke. Esan dakoa, matrize minorra, osatzeko ez da derri matrizea karratu izatea. Baina bai minorra, aukera duko minorra, karratu izango da beti adibide. Mat, eh, matrize honetan, iru bider lau, iru bider lau ordenetakoa, ez, eh, iru horren da losu eta dituena, lehenengo ordeneko minorra dira, ba, elementu bakuna hartuta eh, determinante moduan, bi, zero, bat, bat, bo, ziru eta bar. Bigarren ordenekoak, ba, erabiltzen badu lehenengo eta bigarren horren da bat izango lizateke, bi, zero, bost, iru, emendako zuen, beste bat, bi, bost, bat, sortzi, bi bos bat bederatzi eta amaitu dugu, ez dugu amaitu ez, ondiok aukera gehiago dago, zero iru bat sortzi, zero iru bat bederatzi, bat sortzi bat bederatzi, eta horrela amaitzen dugu lehenengo bi errenka dekin, ez? Hor daude, bi er, lehenengo eta bi garen errenka da erabiliz, bi garen minor konbinor guztiak. Gero, erabili dezakegu, eh? lehenengoa, Eta, irugarren hemen, bi zero bat zero, hau xe, zangulitzateke, bi bat bat sei, hau, eta bar ondoren horrela jarraituta, eh, hartuko genuke bigarren eta hirugarrena eta beste horren beste bigarren ordeneko minore. Hirugarren ordeneko minore gutxiago daude, lau hain zuzen ere, derrigorrez hiru errenkadak erabili behar ditugu, ba minore bat izango da lehenengo zutabea bigarren eta hirugarren zuta, eh, erabiliz, beste bat lehenengo zutabea bigarrena eta laugarrena, beste bat lehenengoa hirugarren eta laugarrena, hemen dagoena eta azkenik bi, iru eta lau zutabeak erabiliz. Eta ez daude gehiago, kasunetan, eh, irugarren ordeneko. Bueno, ba, hemen, eh, aurkituko bagenu, irugarren ordeneko determinante bat ez nulua, lauetako edozein, desberdin zero bada, eina iru da. Eh, lau hauek, eh, irugarren ordeneko minore guztia. Minor guztia zero ba, esango eh, balira, ba, bigarreneko bat desberdin zero badaude, ez? Eh, e, eh, noski, eh, desberdin zero bada, eina bi. Bigaran ordeneko guztiak beste adibide baten 0 izango balira, ba bueno, ba lehenengo eh, ordeneko eh, ordeneko bidiatuko handuke, niko izango zen bat esberdin zero izatea eina bat izateko. Ze eina izango litzateke 0, matrize nulua denean bakarrik. Matrize baten eina minorren metodoa. Beraz, a matrize baten eina matrizean osa daitezken minor guztien artean ez nuloa desberdin 0 den ordena hundieneko minorren ordena. Osea, aurkitzen badugu, eh, orden maksimoko minor bat, desberdin zero dena, minor horren eh, ez, eh, ordena izango da, hain zuzen ere, matrizaren eina. Adibide hau, eh, dugu. Berrezemen, nahi dut matrizea, matrizia, orduan. Ez nulo den elementu bat hasikora lehenengo renkadarekin. Ez nulo den elementu bat aukeratuko dugu. Badaku bat, iru eta minus bat ez nulo edo zen aukeratu da eteka dibidez. Eh, lehenengo elementu hau bat aukeratuko du ez nuloa. Bera zeina gutxienez da bat. Eh, gutxienez da bat. Eh, determinante hau, eh, lehenengo ordeneko determinante ez nuloa delako. Orduan, esan dakoa, lehenengo renkada azke moduan hartuko dugu, azkea da, izendatzen dugu azkea, Eta matrizaren eina gutxien da bat. Oin ikusiku, bigarren errenkadare azkeda den, ala ez, lehenengoarekin konparatuz. Eta gero hartuko genuke, irurak, ez, irugarren erekin ere, ea, azkea den, e, ez dan, lehenengo bien kombinazio lineala, kombinazio lineala dan. Determinante edo metodoaz. E, finkatuko dugu, aukeratu dugu bat, pivote moduan hori finkatuko dugu, ez orduan zer egingo dugu bigarren ordenekoak astertzeko. Ez nuloa da, lehenengo ordeneko minor bat, eh, bat justo, elementu duena, ez, eh, hauxe bere bar, eh, hori finkatu eta bere barruan, hau, bere barruan duten bigarren ordeneko minorrak astertu, astertuko ditugu. Urrengo errenkada, bigarren errenkada erabiliz. Minor guztiak, zero, bal, zero badira, bigarren errenkada menpekoa da. Hain zuzen, lehenengoaren proporzionala. Eh, izango litzateke, ez da kasua, eh, garbi ikusten da, ze, lehenengo horrenka da bider minus bi, lortzen da hemen minus bi, iru bider minus bi minus hai, baina 0 bider minus bi ez da bi. Minus da bider minus da bi, baina hemen ez da egiaztatzen badakigu aurreti determinanteak erabilik gabe, gauzen metodoa erabilita adibidez, edo eh, komparatuz bi errenka da, ez direla proporzionala, beraz, eh, kasonetan determinanteak erabili gabe ere badakigu, eina gutxinez bi dala. Bueno, jarraituko dugu metodonekin, aurkitzen badugu, bat, bigarren ordeneko lehenengo eta bigarren errenka da erabiliz, eh, minor bat, determinante bat, bigarren ordeneko bat, ez 0 dena, eh? esango du errenka ere, bigarrena azkea dela. Eta matrizen eneia gutxien ez da bi eta aztertuko genukeia, le, eh? irugarren zartuko genuke ere, orduan, lehenengoa bigarren eta hirugarren errenka da. Ikusteko hirugarren irugarren errenka da azkea den, orduan eina iru, edo menpekoa da, orduan eina bi izan Orduan esan dakua. lehenengo bi errenka eta lehenengo zutabe hau bere barruan egoteko, eta adibidez bigarren zutabea. Bigarren ordeneko bat iru minus bi minus zei minorra minor, eh, aurkeratuko dugu, eta ikusten dugu zero dala. Orduan beste batekin probatuko dugu, orduan bigarren zutabea hartu beharrean, hartuko duguin iru, eh, irugarren zutabea, lehenengo eta irugarren. Orduan bat zero, minus bi bi, hemen ebakitzen dira errenkadak eta zutabeak, ez? Bat zero, minus bi bi, eta minor minorra astertzen dugu, garatzen dugu biagarren ordeko determinantea, berdin bi, desberdin 0 denez, amaitu dugu biagarren errenkada. bigarren errenkada, ez da lehenekoaren proporzionala, hain gutxienez da bi. Aurkitu, dugu, aurkitu dugulako, bigarren ordeneko minore bat, et, desberdin 0 dela, bigarren errenkada. Azkea, matrizen nahi gutxienez bi, ondiok izan daiteke, izan daiteke iru. Horrein, astertuko dugu, lehenengoa, bigarren eta hirugarren errenkada, baina, eh, errezena eta motzago delako, laburra godelako, hau mantenduko dugu irugarren ordenetuko. Osea, ziurtatuko e, dugu, bat minus bi, zero bi, bere barruan, irugarren ordeneko minor, minoretan, dagoena, hola azkarrago ingo azterketa. Iratzi gu berri zenean matrizia, es, aurkitu dugun, desberdin zero den, bigarren ordeneko minorra, bere barruan duten, bigarren ordenekoa, bere barruan duten, irugarren ordenekoak aztertuko ditugu. Eta berdin jokatuko dugu, desberdin zero den, irugarren ordenekoa badago, Ez? Eina gutxien ez da iru, kasu netan iru. Eh? ez daude jarrenka da gehiago. Bestela iru garen guztia 0 badira, eina bi izango litzateke. Orduan, esan dakoa, lehen bat minus bi, 0, bi, bigarren ordeneko, ikusi du 0, dala. Ba, hori bere barruan duten iru garenekoa kastartuko ditugu bakarrik. Ezta da derrigorrezkoa guztiak, iru ordeneko guztiak kastartzea. Esan du bueno, ba, hartzen du lehenengo, lehenengo zutabea, bigarre Lehenengo eta irugaren zutabea bai, ziurtatzeko bat minus bi zero bi, desberdin zero bigarren, desberdin 0 den bigarren ordeneko minorra barruan egongo dela, aukeratu dugu bigarren zutabea eta iru errenkada. Beraz, determinante hau genuke, eta ikusten du zero dala. Ordun aldatuko dugu. Eh? Ez hartuko bigarren zutabe, eta bai, ordez, eh? laugarrena. Hemen txendeukago, Orduan beste hirugarren ordeneko determinantea, bigarren ordeneko agorrez dagoena bere barruan duena. Eta, ja ikusi du desberdin 0 dela. Amaitu dugu, hirugarren errenka da askea da ere, hiru errenka askeak, matrize honen eina hiru da. Zegertatuko leitzatek hau ere 0, izango balitz. Ba, amaitu, bebaita, baina kaso honetan, biak 0 izango balira, hirugarren errenka da, lehenengo bien kombinazio lineala da, beraz, eh? e, pi. Eta ez da derrigorrezkoa beste pi, ze, beste bi determinante irugarren ordenekoa badaude hemen nahi baduzu, aztertu aztartu ez da kasua. Bueno, ontsen beste ejemplo bat, non hau gertatzen den, bi determinante hauek zero diren. Bueno, esan dakoa, irugarren errenkadera azkea, aurkitu irugarren ordeneko minore batez nulua, matrizen meina iruda. Bigarren adibidea atzerakoa da adibide honetan, lehenengo bierrenka da, aurreko adibideen berdina dira, beraz, e, eh, irugarren ordenekoak aztertuko ditugu. Ja, badakigu, aurretik eginda, bat minus bi zero bi, bigarren ordenekoa hau, minorra ez dela zero. Beina, hau minor, minor hau, bere barruan duten irugarrenekoak aztertuko ditugu. Ba, lehen egindako pauso berdinak, lehenengo bigarren eta irugarren zutabea, eta hiru errenkada gurutzatzen dira determinante honetan, minor honetan. Badakigu zero dala, bueno, baldatuko du bigarren zutabea hiru garren lauernarekin. Eta ziurtatzen dugu, gorriz dagoen determinantea, bigarren ordeneko minor, minorra edo determinantea ez nulua bere barruan duela. Ez? Hemen agertuko da, eta ikusten dugu, hau ere zero dala. Ze ondori atera dezakegu. Ondio falta dira beste bi determinante irugarren ordenekoa. Ba, ez, da derri, eh? derrigorrezkoa, aztertu behar, ez, ez da beharrezkoa. Eh? Ziurtatzen si baduzu e bigarren ordeneko bat, eh? minorra, desberdin zero dana, eh? bakarrik nahikoa da hartzea, bigarren ordeneko determinantez edo minorra, ez nuloa den minorra, bere barruan duten irugarrenekoak aztertzea. Bi daude, kaso honetan, gorriz dagoen bigarren ordeneko determinante determinante dutena bere barruan, eta bia zero badira ziur, irugarren errenkada, da, lehenengo eta bigarren errenka den kombinazio lineala dela, eta matrizen eina bida. Komprobatu dezakezu zuek nahi badu ba, justo gorriz dauen determinante, bigarren ordeneko ez dutenak, irugarren ordeneko minorrak astertu, eta dibidez, ba, lehenengo zutabea, bigarren eta laugarrena, eta beste bat, bigarrena, irugarrena eta laugarrena. Bi horrek seguro, komprobatu 0 dira. Beraz, motza eta azkarra hoen godu finkatzen badu zue, aurreko ordeneko, kasunetan bigarren ordeneko, determinante bat, minor bat, desberdin zero dena, eta hori bere barruan duten irugarrenekoa bakarrik aztertzea nahikoa da. Orduan, kasunetan nina pida. Azken egin matrize baten nina k parametroen menpe. Parametroen badagoenean matrizea, eh, metodo hau egokia da. Ez, e, igual erreza erabiliko duzu gauzen metodo baino. Ka parametrikarik ez dagoenean gauzen metodo berdin berdin erabili dezakegu eta batzutan azkarrago, nik esango duke segun matrizaren arabera errezago. Hori zuek erabakiko duzu zein hartu. Ordun K parametroen menpe aztertu, eh, matrize honen eina eta karen ze matrizeak alderantzizko du. Ba, bueno, ba eina 3 izan bar da alderantzizko izateko, ez? hirugarren e, ordo nego desberdin zer bezen berda. Bera lotuta dago alderantzizkoa izan ala ez matrizek karratu honek. Ordu naziko gara. Irugarren hemen, karen bat parametro, parametro bat dagoenean, ez? O beto da, eh? alik eta eh aliketa maila handienek balio maksimotik eta maksimo da 3 eta hori izango da 3 izango da matriz eina Hirugarren ordeneko determinante hau bakarra dagoena desberdin 0 denean eta berdin 0 denean eina hiru baino txikiago. Orduan aztertuko dugu hirugarren ordeneko determinantea garatuz sauruzen zen erregelaz ken k. Lauken k haren determinantea 0, 4 k 0 denean k laudenean beraz bikazu daude. k desberdin laudenean, ordun determinante hirugarren ordenekoa minor bat irugarren ordeneko bat aurkitu du bakarra dagoen gainera desberdin zero dena, beraz, eina A berdin iru. Ze gertatuko litzateke K laudenean, eina bidala ze badago, bigarren ordeneko bat adibidez hau, bat bi bat iru desberdin zero dena. Hori aurretik, eh? Eh, ba, genekin. Ordu gutxinez bizala jakineko zen bi aukera. K desberdin lau eina iru, K berdin lau eina berdin bi. Orduan, alderantzizko izango du, K desberdin lau denean eta K berdin lau denean ez du izango alderantzizkorik, hirugarren ordeneko determinantea 0 delako. Eta hausia izan da dana, gero arte...